Ikusentzuleok, ongi etorri zemuzeate, ongi etorri Tasio Superen kanaleko saio berri batea, Signalizekin, bakizuen nola zuzeneko kiten egean Signaliz jokuan Ibaiosen itzulpenakin, eta bueno, denbora ja pixkat abandonautu eukietela, baina berriz martxan dago, zitalkon laguntzaz, bueno, gauza batzuk deskuadrauzean ordenadoren, eta beti otea laguntzeko prest, itzulpena berriz instalatu zean, eta bueno, utzi genuen lekutik jarraituko dugu. Joku oso interesantea da, aurreko ikusi bale maituzue, aurreko saiok, eta bertan murgiltzea goaz, Resident Evil estiloko gaur egungo joku hontan, zientzia fiziozko rollo bat, bueno, histori nahiko arraro eta berezi kontatutako gauza bat, eta bagoaz, ia da ondo abilen. Hor da jaun Andreok, Signaliz. Jarraitu aurretik akaso konprobatuko eta ondo abilela audio eta dana. Hondik ez dago inor esateko, baina ia nola dagoen gauza. Ez eta esmatzen zuzenekoa sartzen, normalo itzaltzea izue. Nere zuzenekoa ezin sartu. Atxaldeon ilargi, zemuz geha, ondo entzute alda jokuatan ere hautsa. Espero du baietz. Eta aurra goaz, ia ba. Jarraitu. Atzea mandiot, okerezpan hau. Mando asuntoa, Horire, hortazen noiz bai ditzen beharko dugu. Mando hau Xboxekoa. Eta, segun zeatan, PlayStationen honei ematen ohitutan hau aurre egiteko. Eta Switchen honei. Eta hau hartzet ordenadoren Xboxekoa. Eta jakizu zer dan zer. Ez dut jakitan. Earki bai ikusi eta entzun goatzen altzan unzu zen, gutxi gora bera, ez asko, Aurrekon azkenengo zuzenekoa ikusten nahitu nintzen bukaera, ikusteko nola nahi joan, baina enaiz oso ondo goatzen, eta batez ere enaiz ondo goatzen nola zian kontrolak, hori daukarrena, bale, hau ustet apuntatzeko dala L2 eta tiroiteko R2 da. Epa. L bat hauztet sendatzeko dala. Bueno. Vale. Eta hemen mapa izango dugu. Bueno. Nik hau pixkat borroso ikuste da. Hola da ez. Hola da, nahi teina da nik uste. Bai. Pantalla zar bat ezela. Garo, ikuste zuen pantalla garai bateko monitore baten bezala ikustea. Egote ikustetan, hemen baina, bueno. Trukona, azkena jolastutako ikustia, hoi da. Bueno. Korrika asko ikestu diten, Nuken, oroitzapen hain mantxoa zanei kontua, baina, bueno. Eta, markatu diteu, zerbait erabilgarri danen markatu diteu, ez bai. Aztut dauket, Aztut dauket sistemaia. Eta bagoaz. Hemen aurikularra ondo jartzen nahi naiz. Ikustezu ez soinu donatzetik. Hor presioa sartzen. Kaixo, TFE, zemuz geha nik bino gehiago iteu. A ber. Ia hemen zertzeon, ze material geneuken. Bale, hau da beste kaja hortan dauna. Argazkia, konpontze spraya, txaina. Nanik hor... Storage... Eta nik eskun dauketena...
Shotgun da, jo, gauza gehiago hartu berko ditugu, dana utxik dauket. Vale, lau slot daude. Eta eskopetakin nabil, konpontze spray bat hartu berko dugu. Konpontze spraya eta konpontze adabakiare bat zeon. Desberdin izangoa. Bueno, konpontze spray bat behintzat. Spray pistola, erabilera bakarrekoa. Eta berdinak diau, desberdinak diau. Plus, konpontze spraya eta konpontze spraya plus. Bueno, bat hartuko dugu. Argazkik ez dakiz zertako balion. Pistola, munizioa. Betikotasunaren plaka. Vale, momentu zorrekin gehatuko gara bizul bideokasetea. Zer diozue? Ostia, txo, entera bez berton dauena. Aupa, txo. Txaldeon, zital, aupa, zital eta eskarrik asko berriz euskarazko bersioa instalatzeatik. Nik bakizue ordenadorekin naiz batea bila, baina zorionez zitalko laguntzaile bikaina auket, arazo guzti konpontzituna. Eta, bueno, etxon mapa biratukoet, leku arriskutsutan sartu horretik. Vale, leku baten bakit badaola, bete beharreko, ez dakite, kartutxo batzukino bete beharreko Full HD, oberena zera zen, konpontzen emilena komentatzen zegoela irratian bat zegoen bezala, bai, ezke, zital sartzea, eni deskekin, bere ordena gailutik, bere etxetik, honea sartzea, ez? Eta beak konpontzitu gauzak, eta ni bitarten, hemen mikroa martxan eukitzen, eta beak entzun ditu hori. Orduan hori, beak idazte ditorre ordenaren zerbait, nik erantzute jot, eta hola hitzakea. Bakit bat zehola, enez batzen nun, baina bazan, atea handi bat iriki beharrekoa kartutxo desberdinak sartuta, eta horren bila hasi nahi detoen, aurkitzeten. Claro, pixu diferenteke bazeren, bueno. Jogadie komentaten. Agatxael León. Zer moduz? Atenea, kaixo. Ongietorri, zer moduz? Zital, Atenea, TFE, Ilargi. Bueno. Hemen nabil pixka tenteatu nahien, ze denboa ez detela joku hartu, eta Epa, hau hau, xauakin kontrolatu berko nuke ez, tonto haiz, haure mandoken itaia pixkat pasatzea da. Giltza utxa behar du, bale, hemen giltza utxa sartu, eta zerbait, epa. Eta patroia imprimitze zan, ufa. Ia sartzean zea, Ibaioz, galduta no, Hor zeo zein gendun, baina kuadrata. Topak berton. Zubeti kuadrata zital. Dale eta zizudupe, haupa ekaitza, ongietorri. Zemuz geha. Galdu xamar, lagunok, galdu xamar. Pixkanaka, iraila da, eta, martxartzen, oporren ondoren. Baina, hau aztuta auketu, bai giltza egiteko zala, baina ez dakit patroi difentek dauden. Giltza utxa behar du. Giltza utxik ez dauket, baina eukitakone, haber zeite daun, Igual ja erabili gendun daia inado, eske nahiz batzen. Mesedez, Ibaioz etor da dila, mesedez. Hemen giltza utxu bat etzeon, Zehose bat zean, baina giltza utxa ez. Ez bideokasetea zan. Esploratzea jongo ga. Ez aurkitze deun. Ate hori itxita dago goian ezkerretan, beruntzuaz, eta iazteun sorpresa desatxegin bat topatzen. Azken zuzeneko ikusi, Ja, hori indaiket zea, Hori indaiket ordenadorekin, Hortaz konturo genean. Tak, haukendu, jarri, ez detingo. Ez detingo, enteatuko naiz. Eske gauzak moitu behitut hor daukete txata jarrita, eta... Bueno.
Hemen ezkerretan zer da? Elevator. Gutxik do. Vale, nik uste beste pixu baten daola... Nola aldeite hemendik. Igogailu kontrolak blokeaturik? Posible alda. Sakatu protektor identifikazioa. Sartu protektor identifikazioa. Igogailuak segurtasun txartela konfiskatu duela, vale. Orduan, ataskauta gaude zea hontan, ez? Beste protektor ID bat bilatu beharko dut, igogailua berriro erabili nahi dut, vale. Hori nik uste tina dola ez nahazteko, ez ibiltzeko bueltaka pixu batetik bestea, eta zentratzeko pixu hontan, ez? Nik uste. Nola teatzen mendik, dios? Txartela behar, bai nik uste behin konpontze dunen, ite dunen pixu hontan behar dana, emango egula txartela beste pixu batea joteko. Eta ni bezalako traketxentzat, hori ondo dago, ze bestela biliko nintzen gora, bera, bueltaka. Vale, hau zer da? Ara? Ara? Ze esatea zue? Hilabete batean berri zoporretan. Toma! Ikaitza Cersei... Ez dizu askoko balio izan asken bideo ikustian. Galduta ikuste izut. Orduan zauden pixu harakau. Fotokasasen bezala egin behar orduan. Ze pixu hortan gehiago. Txartela behar eskerrak txo. Ederra. Bai. Pixu hontan geuko naiz, dana harakatu eta, gauzakateko ja. Hemen da. Hau da asuntua. Hau ez dakit ondo zer den. Gauzau. Espata. Epa! Pista giltza bat iteko igual. Hau burun hartu behar dugu, lagunok? Hau burun hartu behar dugu. ANB, HSR, Z, K, E... Ze, apuntaten got? Nizo eta apuntaten gotela. Koaderno hartu eta asko guztaz zaita guitea jokutan. Koaderno hartu, apuntek hartu... Oso gauza politia da. Eta... apuntaten dugu. A, N, B, HSR, Z, K, eta azpen E, eta besten bat, bi, igual puzle bat izango, zazpi, behatzi. Zazpin 0. Zerrote dau, lagunok, zerrote dau. Hemen utzeko dugu libreta. Vale, TF ekor jarri dana. Jokoa ez da entzuten edo zer. Ez, Oin musika, nik musika entzuten nahi naiz jokoana, volumena egoko dio pixkat. Oendik ez da egon gauza fuerteik entzuteko ere, baina musika entzun berko zenueke. Komentatu puzlen zalei Lorelei jokoa jolastu behar dutela. Vale, bai. Ups, gaizki atera da. La hostia TFE, azkarra, Loreleian de Laser Ice juega zu. Behar bada OBS-eren erazoa. Bai, volumena igo inberko jot joku bai volumena. Ia oain. Esaia, zoen musika okarri dago oain. Entzute zuen oain musika? Edo gehiago igo behar dut. Ez da entzuten. Batez? Arraro da, Arraro xamarra da. Oain?
Gailu aldatu behar duzu. Oen bai? Entzut ez musika, eske oso alturez dago, nire aurikularetan, Oen bai, bale, oso baju zen bai. Azkenengon jetxi nun Morgan Elarra mendikin Pro Evolutionen jokatzeko. Eta baju zen. Bale, oin nahiko ambientala kontua, Entzute alin bazuen ikusten nahiko ala, igual gero tiroko duenen da bulla gongoa, baina, bueno. Ba, espata, ostia hori espata zen da zeta puntatu. Espatan giltza izangoa. Bai, Ilargik esan du, Ilargi eta biok jokatzen egea Lorelei and the Laser Eyes jokua, dana puzzle jokua da hola. Eta ikaragarrezkoa. Puzzle joku oso sakona da eta oso gomendagarria. Gaina hola indi bat eta merkea da eta gustako zaizue. Hala, banuen afaitxe jaten Giputxen orduen. Giputxek goiza faltze deula, hori ustet sinisten asko, baina... Bale, hemen giltza diferentek dira. Urrearen giltza behar du, lurraren giltza behar du, suaren giltza behar du. Bale, ezpata ez da hemengoa. Bale. Giltza bila launok. Gabatxo ordua esango nuke. Hau azkeneko topatu zenun? Bai, noski, bai. Ja bi giltza sartuta ere, Bostetik bi ja sartu nitun. Hori da kontua. Nazioaren 3 urrezko izarrek apaitzen dute estela. Bai. Bueno, nondik noa gabiltz. Epa. Hemen ezkerraldetik etorri gea. Bale, hor beko bigela horiak ikusiko ditut eta gero hemendik gora jongo naiz. Baina apuntatu duen hortan ia zertako dan, Ostia, hauek esnatu iteia denborakin, kontuz. Bale, hau zer da, bera juteko delokon bat. Beko pixura juteko zan hau, ez? Bai, bale, naiz jongo gaindik. Bale, naiz da igo galio izarruta hon beste gela batea juteko aukera badukeu. Osea, beste pixu batea jutekoa. Eta hemen... Hau egin gendun, ez? Hau... Zertako zan, hau? Hau puzzle moduko bat zan... Baina batzen zeitezun honek. Hor sistema elektriko martxan jarri, holako bat. Epa... Uolden kontrako drainatze sistema akastuna. Bai. Beko solairua urak hartu du, bale, ingen duen beko solairua urez ustu honekin, hori ja egin gendun. Eta hau ze, tanga drainatzeko baliabideak, bai, jarraibideak. Hori hau egin duen, ze beraia jun ginen, bai. Bale, bi pixu naukera dugu. Bai, ingen duen, bai, hori da. Zuen laguntzakin egin nun. Eta venga. Beraz, hau ondo ikusiko eta goratzeko pixu oson zer da hon. Eta solairu hontan. Eta gero jarraituko dugu beko solairuaken. Bueno. Entzutezue? Soinua baina ondo entzutezue? Ez da egon zarata hondiko baina. Hemen batez. Hau momentu ematen esnatu ingoa. Eta hor duen izango ditugu komerik. Ostia, nahiz gogatzen nola zan tiroa jo beharren kolpea jotzeko kolpea jotzeko me caben dios! Ostia! Nik tiro gota da nik susto hartu. Aukera zeon tiroa gota beharren kolpe bat jotzeko eskopetaken. Eta hori balak aurrezteko eta una. Hor dago. Ez da enterau, torre naizela. Isilik pasatzen naiz. Ez que balak asko gastatzea ez da, komeni. Beraz tiro entzun dezu, ez da?
Ostra, hau da nahi txilla do. Ez? Eta hemen egon gabe neon. Epa! Gelau berria da, kontuz launok. Autoinjektorea hartu, bai. Ara, azalpenak, replika, esku horria. Erabiltzailearentzako informazioa. Replikentzako zirkulazio estimulatzailea, injekzio likidoa autoinjektorean osagai aktiboa, replika Kreislauf from Bustlands. Oharra, biziki eraginkorra. Replikek soilik erabiltzeko. Guretzat beraz. Zer da eta noiz hartu behar da? Soluzio esterila da, larrialdiko injekzioetarako autoinjekzio luma batean datorrena. Berehalako eragina dauka, replikaren zirkulazio sistemaren osasuna berrezarriz. Hirugarren belaunalditik aurrerako replika gorputz egituretan sistemaren hutsegite kritikoa ekiditeko egina dago. Nola erabili? Vale. Inventario pantailan mantendu LB sakatuta. LB zer da? Xboxeko mando zarronekin LB LT left L bat izangoa. Sendagai bikaina emateu. Aztakipa. Mugitu bitartean erabiltzeko, mantendu LB sakatuta, bitarte osoan zehar, tresna artekan ekipaturik duzunean automatikoki aktibatuko da replika sistemak bestela huts egingo luken unetan. Sistemaren huts egintea tresna artekan ekipaturik eduki behar dut. Ez dakit hori inventarion beste gabe eukitzea da? Ez, beste zoze gehiago da hori. Osasun arreta jasotzea gomendatzen da. Vale, tresna arteka. Epa. Naizen oso donteatzen menuakin, baina... Epa, hau ez. Autoinjektorea, hemen dago. Eta balin bat... Jaseus, ez asmatzen... Desekipatu, erabili, aztertu. Bueno, ekipatuta dago. Nik uste dago ondo dagoela, ez? Beraz, hau ontxirakurre duguna zen. Vale. Eta guazen. Epa, telebistat bideokasete reproduzitzaile integratuarekin. Olako handaiko nuke nik etxen. Kasete horren bila joan behar deu. Nirekin bideokasetea izango anu, honekin ikusi halko nuke. Ez gendun ikusi, ez, nik uste. Joske, haina aspaldi izan ja, azken zuzeneko inunen. Baina ekarengoet kasetateko zengo dugu. Hemen zegartzeu. Alinaren egunerokoa. Zerbait ez da bilondo. Inork ez dit zer gertatzen den esaten, baina esnatu naizenetik denak modu bitxian portatzen dabiltza. Protektorrek ez didate lanera joateko gelatik irteten uzten, naiz eta erori nintzeneko zauria erabat sendatuta dagoen. Uste dut meategian istripuren bat gertatuko zela. Nire gela parean hizketan zebiltzan 2 eule entzun ditut. Langile gabe gelditzen ari direla esanez xuxurlaka. Elsterri zerbait gertatute zaion beldur naiz. Aspaldian ez dut bere berri izan. Ezin dut hemen jarrita luzaroago itxaron. Alina Seo. Alina garazoak izan zituen hemen. Eta... Nien ez guatzen ikusi genuen ez bideokaseta. Karengo dut, ikusengo dut. Zerraio. Nundi da? Nundi izan? Nundi getorega? Mendik ez? Hemen. Kontuz... Bueno, esploratzen segiko eta gero jongo kasetan bila. No!
Ja, tentsio hotxak. Eul pazientea. Pazienteak eixu da goragale eta buruko min biziaz. Ospitale egalean onartu da, lanean zegoela fluido oksidatzailea oka egin duenean. Azken aldian izandako beste protektorren kasuen itxurako egoera kliniko hauka. Oraindik sindrome zerk eragiten duen ez badakigu ere, antzeko garapena ikusi dugu paziente guztietan. Harrigarriki ez dirudi desberdintasunik dagoenik replika eta gestalt pazienteen garapenaren artean. Ospitaleratzearen lehen probek hipotentsioa, sukar eta deshidratazio altua eta barne odoljarioa erakusten dute. Lehen zikloaren ostean galera kognitibo handia, alopezia eta purpura. Bost zikloren buruan azala puska handitan erortzen da. Jarraian ikusmen galera eta komunikatzeko ezintasuna etor daitezkelarik. Gestalt pazienteak gehienetan infekzioen ondorio zilko dira, repliken patua kasuan aldatzen delarik. Asunto txarra. Okerrez banago gestaltak gizakik dira eta replikak, replikantek, androidek edo. Hor monitore elegante asko bat da. Olako xe bat nahiko nuke, baina. Eta... Bueno, gela hontan informazio hori geneuken, beste kontuik ez. Dirudienez. Oen kontuz, launok. Hor bestia, beste bat! Ara! Ez dakit ditzen genuen persona honekin. Ustet ez ez. Kaixo? Eule, denak arraro jokatzen hasi ziren. Gelditzen den bakarra naiz edo hori uste dut. Ni ere besteak bezala gaixotuko al naiz? Ez dakit, Eule. Izuturik nago. Ez dut hil nahi. Zure horpegi ezagun egiten zait. Ezagutzen dugu elkar? Akaso. Ike bai hemengo tabernatik edo... Hasieran Falke komandantea soilik gaixotu zen. Poliki, denak hasi ziren portaera bitxia izaten. Kanpora irteteko ikaratu eginago. Ez dut besteak bezala bihurtu nahi. Ez dut hil nahi. Hoi hilen esan diazu. Eule. Garbi daukeu. Memoranduma, kutxa gotorren kodeak. Jakin dut gutxienez langile batek ezagutzen dituela protektorren hormetako kutxa gotorrentzako kodeak igortzeko erabiltzen diren maiztasunak. Filtrazio honi lotutako edozein langile galdekatua izango da erruduna aurkitu arte. Besterik iragarri artean langileek deokatua izango dute irratiaren erabilera. Bale, kutxa gotorrak irekitzeko beste irrati frekuentzia horrekin jokatzezan. Eta hori langile batzuk ezautzeuela, eta ia, eulekoakin zauze. Ez zer esaten. Beak nahi du nahi itzein, da gero isildu. Erabilera bakarreko zorabiatzailea. Akaso jotzeko hau zan. Karo. Ni armakinen itzan, hori porra muko horrekin jotze zen. Polizia gixan. Nez agartzeu. ANB, HSR, honek ez digu balio. Bai. Ostia, espata. Espata nada, hau da! Bueno, lagunok! Puzle hontan lagundu inberdiazu, nien ez, karo, porrakin etzu munizioa gastatzen, dio hilergik. Bai, hoi da. Lagunok, hemen asunto dago, Espatan beste kode hori aurkitu deu. Eta guain, letra bak sartu erko baina ez dakigu ze ordenetan. Ez daukegu dana. Edo? Informazioa faltako zaigu, Ikustezue nola auketen, apuntatu auketen erakutsiko izuet. Ia ikustean. Kakazarra ikusikoa kamara eskasunekin. Bai, ez da, zerro bai.
Eitu, hor dauzkate letrak. Laguntza, mesedez. Hor dauzkate letrak. Bitu letrak. Beste orden baten dare letrak, eta gero zenbaki batzuk dare hor. Eta hau oso Lorelei estiloko puzlea dugu ilargi. Eta soluzionatu inbar dugu. Ai. Ez dakit nola inbar dugu nago, Zenbakik eta letra daude, eta zenbakik ordena izango letrak sartzeko. HRS eta K, jode, asuntoa beltza dago, Ez dio tankereik ematen. Kara, zuzeneko baten hemen nola pentsatzen jardutea. Ez da erreza lagunok. Ian horbaitek idean bat badun. Dauzkete, letrak beste orden baten, eta gero zenbaki batzuk bai, eta bestek ez. Joan, igual erakutxeiket zeatan, dokumentutan, hobeto ikusteko. Dokumentuak, nontza dute... ez hori ez. Ezpata, hemen. Dios, botoiz nahaztu nahi zoaina. Barkauko jazu, kriston problema auket botoiakin. Ze hori, Switchen jokatzet, PlayStationen jokatzet, eta baina honekin da erotu iten naiz. Zer dan aurrea, zer dan atzea, beti alrebez nabil. Ezpata... Beitu. Izan lehike, ze hor ez du zenbakitik markatzeko. Hoi da, zenbakik izango ja... letran ordena igual, baina ez dakiz 0 zeatik da hon. Bate usatzen 0 hori horreotea. Baina ezpata da, eta ezpatan kutsa gotorran asuntoa da. Eta ez du maten frekuentzik da honik, ez? Honek emateu pista, ze sartu berdan letra hoitan. Zenbakik betiko teklatun ordena dakate. Bai. Hala, emateu, bai. Ordun bauk, ez? Orden hontan sartze ditut. A, N, B, H, S, R, Z, gero faltadan letra, K eta E. Bueno, 0 azkena balin ba, claro, edo aurrena izan lehike. Probaten guet. Oso simple emateu, baina akaso hori da. Akaso hori da kontuan, imintzatzen hon, buelta gehiago izango zula. Baina akaso holaxe da, eta punto, Proba ezagun beraz. A, N, B. Xaguak ino, A, N, B. H, S, R. H, S, R. Z. Gero, faltadan letra eta K. Eta faltadan letra zein da F izango, ez? Bai, F... Beste guzti bat daude F kenduta. Nere zean, vale. F. K. Eta E. Ea ba! Ez! Kakazarra! Zenbakik betiko teklatun ordenak ate eta zenbaki atzu faltaia, bai. Suposatzekoa da orden hori jarraituko, ez? Baina, eskasa. Saiatuko naiz, hori Lorelein egite dugu ilargiz. 0a jartzea lehenengo, eta ia ber, hola. Sekuela, baina zaila ikustat. A, N, B, H, S, R, H, S, R, Z, F, K, eta ez. Haure badao, asterisko zoro haure badao. Igual asterisko hori sartu horko nuke. F-an partez. Ze F sartuet. Bai, ze beste letra guztik eman ditut, ez bai. Bale, oin asteriskokin saioko, venga. A, N, B, H, S, R,
R, Z asterisko K, eta E. Ez! Kakazarra. Bueltan nau ondartzok. Ondartzok? Jarri horrez apuntea, ea zerbaituko rentzegon, bai. Bai. Beitu, fijau zeizte, Fijau zeizte nola dauden hemen letrak. Eta guain jarriko izuet... Bitches! Hostia, ikaragarria. Ba... Jarriko izuet dokumentu harriz. Ikusteko. Hor dago. Nik indetena da, ba, bat biru lau bosei zazpi zortzi behatzi, orden hortan sartu, ezkerretan ikustean letrak, ez? Eta falta zaigun hortan, sartu eta F hori, sobratzen zen letra, eta gero sartu Ibaios! Ibaios! Zatoz lagun gaitzazu. Ez, Ibaios, nik ez dut pasago gaindi jokua, zuzeneko, eta nahi nun pasago osoik, eta abandonautu eukiet, eta hauen berriz gaina ja Steam izorra uzitzaian, ja itzulpenik eta ezerretzeuken, bueno, Steamek etzon arrankatzen, da, bueno, Zitalkok sartu hori izan duen ordenadorea, eni desketik, eta dana konpondu, eta berriz hemen geha, Ibaios, eta... Baina letra atzu zen itun apuntauta. Bai, hauek nituen apuntauta. Hemen ikusten nahi zatela pantailan, hori dauket apuntauta niko adernon. Ba, Ibaios, behitu nola egean, Zubia jakin ingo zu, eta karo, puzle bat txibatzea gauza itxusi da, baina zeatik ez. Ba, desesperauta hon lagun bati, zeatik ez. Ba, daukeu sartzeko, hemen piztago daukegu ezpatana. Hola daude jarrita letrak eta zenbakik. Eta ni egin naiz, bat biru lau bosei zazpi zortzi behatzi, eta zero orden hortan sartzen, kutxako otorra irekitzeko, baina ez dugu asmatzen, hain simpleara ez da kontua emateunez. Eta hemen ba, sartu inberdia, eta eta inorek ez dit piztaik ematen, hemen txaten daun jendeana motza da emateunez, nire bai, eta ez dugu asmatzen. Bakarrik sartu zenbakiak aten letrak. Baina badakizu zein zenbaki den? Zenbaki bat falta zait beraz. Zenbaki bat falta zait beraz. Informazioa falta zaigu handik ordon. Ibaios. Zenbaki bat lortu behar dut ezpatana, eta zenbaki horren arabera gero hauek sartu, ez? Letrak sartu. Kutxa gotorren zenbakiak nonbaitetik lortzen dira. Behi da, hoi ez nuen pentsatua. FM, ejem. Bale, bai, justo dokumentu bat ikusi desatuena. Kutxa gotorreko zenbakik, frekuentziak, langile bak izkie, zagize. Baina nik FM-en ze... Frekuentzi bat behar faltako eta hortako? Beti berdin botoi zarrauekin lagunok. Markauko jazue. Indalaro eta bost. Claro, frekuentzik beste zea... Ojo! Eskara sartu zen, Ibaios. Aztuta dugu duzu, baina tortura gela batera sartu zinen. Bai, aztuta duketu, Eta hor paper bat arkitu zenun. Frekuentzia asuntoa. Ibaios, denbo askon jokatu gabe ondunaz, eta... Maiztasunak, lagunok. Me caben Dios! Piztuta duket irratia. Itzali. Dios. Vale, eta bain, maiztasunak. Maiztasunak. Ilargia euskia, balantza, dorrea, zuaitza, espata! Espata, 241. 241. Bai, jaun Andreok, bai.
Zortzi, behatzi, 0. Behatzi, 6, zortzi. Ah! Juntzait! Behatzi, 6, zortzi. Behatzi, 0. Hori da zenbaki osoa, ez? Behatzi, 6, zortzi, behatzi, 0. Behatzi, 6, zortzi, behatzi, 0. Bale. Kendu ezagun soinu latoso hau. Bai, listo. Zesatezu hor. Eta hor papra bat orkeztun. Pista larregila. Ez larregi izan, Pista, tak, tamainan. Ondo. Sadomaso, aratx. Ilargi, merkeena zara. Merkeena. Bai, baina derrigortuta, sadomaso. Ba. Beraz, hartu duen zenbaki horrekin, behatzi 6, zortzi behatzi 0, kontua izango litzake. Behatzi, K. K. 6. R. Zortzi. Zortzi ez dakigu, baina F izan marko luke. Behatzi K. Eta 0 E. Venga, bain bai, Bai, jaun Andreok. Zer dago hemen? Txartel garrantzitsu bat. Errauskailu gelako giltza hartu. Bai, hoxe. Errauskailu gela, Eta hau ze hostia da. Modulu eidetikoa hartu. Bai. Zertakotea modulu eidetikoa? Ikusteko? Bueno, aurrerapenak, lagunok, aurrerapenak. Txalo, haupazu. Bai, haupai bai os. Eonek zezo gehiago esategun, eulek ez. Xilik dago. Hau dana. Bale, ben kontuz, hemen ambientea aurrengo gela hontan, Ambiente gorra do. Ah! Dios! Koldarra izan naiz pixkat, Epa. Acabo bokaten bat. Zer krista. Hau nola zan? Eta beste bat zeon gela hontan, ez? Bai, hartu, Dios! Sendatu inberko nuke. Hemen deula. Errematea, jak! Sendatu inberko nuke. Zombie Lives Matter. Tasio. Senda baite zen. Konpontze spraya. Hau hartuko ez, beste bat zen dute injektorea. Konpontze spraya nik uste. Jak! Sendatu geha, gozo. 10 milimetroko munizio hartu, bai. Eskopeta kartutxoak hartu, bai. Baitare. Leko igabe gatu naiz. Hainbeste munizio eta historiekin.
Leku gabe gatu naiz. Dios. Ba, gogoratu behar dut, gela hontat tortzea. Bale, zintakin etorriko gea. Bale, bitu. Bitu, erakusti zuen mapa, Gela hontat etorri behar dugu. Konpontzea dabaki bat hartzea. Eta beste gela honta, ez dakit nola zuei seinalatu, baina KU0 bat gela, jun behar dugu bideo zinta ikustea. Beraz, aurrea, lagunok, eta bideo zinta nuntzeon, bideo zinta hartu behar dugu zeatik, hor goian daun bauletik. Aurrera ba. Oain hemen iskin inberdieu, hemengo zombiko eskorra guai. Bai, biskor, tasio biskor. Hor biskorri bili naiz. Eta, ez zegoen hor, ez. Beste gelaik ikusteko ez. Aurrea beraz. Korridorean aurrea. Kontuz. Bale, hemen dau. Eta hemendik hartuko dugu. Ez hartu ez, gauza gutxin behiteu. Guztuin behar dugu leku hemen. Ingotena, konpontze spraia fuera. Hau zer da, erabilera bakarrako zorabietzailea fuera. Haure bai. Eta oain utziteu 3 slot. Eta hartuko duguna bideozienta. Bideokasetea. Ze guztot ez genuen ikusi, oain dudotan, no? Baina ez genuen ikusi nik akitela. Vale, 2 slot uste ditut gauza batetzeko eta listo, eta aurre goaz. Akorde ingoet, bideo batez. Ze hiltze balin bageare, ba... Bai. Ze esate zue. Zombixe baltzak diez, kasualia die, ez dut pentsaten. Sombrero eta guzti, espero zintudan, tasio zudupe. Epa! Egarki, bideoren bat ikusi dut, magoek moduko sombreroarekin, bai? Bai. Ostia, hori jarri berko nuke zuzenekotako igual, Mago sombrero hori. Bai. Ni nintzan, bai, oso, ni nintzan. Brinkolako festetan, pregoia kantatu nun, kasu honetan. Horrekin dotore. Bani joa ba, ze pixarein berdet eta bidatez sombrero hartukot. Ontsen ator launok. Etzan sombrero hau zehazki, bideon azaltze zana, ze beste bat utzi zian antzekoa, ondigoa pixkat. Pixkat txiki gatzea hau, baina beste pixkat altugoa zan. Ikus dezagun, sombreirua. Sombreiruko eskorra. Eta txaketa jantzikorko nuke baita, eta hola, egin zuzeneko, ez? Zeatik ez, lagunok? Zeatik ez? Zeatik ez, ba. Zezaten nahi zaten... Ala zen bai, ja, pregoia abestuko zuzenian? Ez. Ergiz, eta oain ze, arratsaldeon brinkola, hola zio behar dut, festak eta ez dago ezer ikusik. Ez dago ezer ikusik signalizekin. Eta aurikularrak ze, noren gainetik. Ostia, ezin dut jantzi, aurikularrakin. Justu kaitze zait, buru ondi duket. Aurikularrakin ja ezin da. Pena...
Pena da, lagunok baina ez. Atxine amaitxu nauzen. Bueno, egon bidakoiez, dakotez. Bueno, brinkola beren aratzalde hon txata. Bai, nik eraztuta, baina. Eta zupe, amaitxu zuzeneko ala? Ez. Bakarrik distraitu nahi zela tontakeri batzukin. Jarraitu meret. Ez dut bukatu ni pa dios. Esma dezagun... Vale. Gauza desan berrizuet, musika honek... Barkatu nire kulpa. Nahi distraitut, naiz, jendek esateiten gauzakin. Atzetik, jarri. Nola jarri benet atzetik? Nola? Ezin da? Oso txikia da, gaina. Oso txikia da. Baina, ojo, igual aurikular batzuk belarrin sartzeianak, lortu ezkeo, horrekin iteguko nuke zuzenekok. Eske, egia zen, sombrero egar batuk itzea gauza eharra da, gauza politia. Bueno, jarrai dezagun. Zitalko zertza dezai zure zuzenekoa azteko? A ber, nahizunen hasi, nik beste ratu bat ingo, eske, hasi beste iken nahizin joku, no? Nik enteatzeako tazea. Ez, lasai. Ados. Izan ez zitalko Amnesia The Bunker jokatzen nahi da, Amnesia Bunkerra euskaratuta eta eharki, atzore zuzeneko eharra intzun, doble maulerre horre bilizan, gaur ez da saldu txaten, baina doble maulerreke intzun zuzenekoa borroka jokutako stick berezi bat erosiu eta horrekin probatzen da eharra izan zen, oire. Guazen ba. Ni eske mantxo nabil jokuntan, ez da ikontuatzaten, baina oso mantxo nabil jokuntan. Botoia igaizke emate dutela, gero nundik zan. Mentzan... Bideokasete erabili, bai. Bueno, zer da lagunok? Kontuz. Epa. Bueno. Ze elegantea irudi hau, ze politia. Jokatu inberdet bideokaseten barrun. Edarra, bideojokoen magia lagunok. Magia, gaina bestera batea jokatzea, hau jokatzea pixkat lehenengo pertsonako joku bat ezela. Asiagoak inola, baina mandokin, mantxo. Bueno. Edarra benetan. Eszena bikaina, gozagarria. Ostia, ze elegantea. Kontrol tanke ezten bitartien ongi guaz. Bai, jokoak badu kontrol tanke aukeran jartzeko, Kontrol tanke baldarra da, baina... xarma berezi dauke, kontrol tankek. Basiratako Resident Eviletan, eta... Zer da, hau? Beldurozko jokoten sartu nahi zeo? Junein da eta... Amodiozko gutun bat utzit. Eta ze, eta hori ze, Urrearen giltza! Urrearen giltza jaun Andreok! Jak! Eskerrak lekuan euken. Oi altzan! Bukatu alda! Oipena, gustau zaitenakin estena hori. Eske, ostia, joko hau estetiko kita oso politia da, Oso. Eharra, Lorelei bezala, bai. Bauzke antzekotasun batzuk, Lorelei and the Laser Eyes jokuakin, bai. Hane, hori, sartzezea joku baten barrun, bapaten beste kontrol badago, beste joku sistema badago. Bideojokoen magia lagunok.
Vale, oain zeintzan gela hori hemen beko usteta uzala. Bazpareak hau engoet personaje hau. Lata ematen nahi da eta... Jak! Eta beste bat zen hemen, ez? Jak! Eta pakea, Asirateko hori inbernon. Ostia, gero, zera, sendatzea dabak ikastatzen, da... Epa, kontuz. Oiek jaiken dia, baina, oiek lehen akatu ditut. Lehen akaitu ditut, eta esan duen, venga. Guazen jaikitzea. Ba, azkar, Ostia! Bala gaztu egiten nahi izena. Zer pasatzea? Ez dio rapatzen. Ostia, zer dauke? Ezpata bat eskun? Dana daukia. Zer deu personaje honekin? Ostia, botoiz nazten nahi nintzen baina, Botoi asuntokin problema dauzkau. Ez dago betiko bakerik. Ala da, Ibaioz. Ala da. Nun dau? Handau, anatzen dau. Vale, esker beret denbora hartu ondo apuntatzeko eta bala bakarra gastatzeko. Hori, hola bai. Jak! Eman diot galanta, Vale, hemen sendatzea dabaki bat zeon, da horren bila etorriga, besterik gabe. Konpontzea dabakia, bai. Bai hoxe. Joko ez da zaila, bakarrik oso mantxoni joala. Karo, hain beste demonez jokatu gabereta. Baina... zaila ez da. Gero, bueno, Ibaiozen... Epa, han bestea. Han bestea lata ematea. Eta hori, ostia, hori baina azkarra zan, Zein behar nun? Baizea. Beste gela horta jun... zea sartzea. Giltza berria sartzea. Vale, hemen ondo akatze duen persona hau. Eske hau gaina bizkorra da, honekin kontu zibil jorra dago. Ez da egin noa jondan? Hor da. Nan, bat horrela, kontuz. Jak! Errematea! Bai... Ostia, errematea... Ez da polita, Hola... Hemen. Hemen da. Zegiltza lortu deu, zerren azan... Urrearen giltza erabili, bai. Bai. Jak! Bi giltza falta. Launok. Beraz, ez dakit esploratueten solairu hau guztiz. Esago nuke baietz, baina ez dakit hangoian exam room da horietan egon nahi zen. Morgue eta horietan. Uztet ez, Beraz ingotena da, hori ikusi, aberran zer daun, eta bestela beko gela jongo naiz. Guazen! Bala asuntua nola done beiratu berko nuke. Bueno, guazen. Ze kristo. Eta egin bideon hartuetan. Ez, Jano Andreok, ez. Hemen eskubit hartu behar nuen. Eta hemen. Gaur ez gara hemen. Gogortze bizkorreko eraikuntza aparra. Errazien omen du plana berriro aldatu denez,
Gogortze bizkorreko konpontze spray gutxi dauzkago. Berehala gogortuko da... Vale, spray hauek... Nago irakurri gendun. Spray hauen asuntoa... Spray pixka deskaxak diala, baina, bueno, bala... Vale, hemen ondu ginean... Hainbat objektu... X izpien aparatupean... Ostia, hemen egon ginean, baina... Ulertu algenun zehoze. Hemen. Ufa, nik ez, Hemen pistola bat daukau. Pum! Pistola daukau 3 balakin. Eta? Ta C. Hau zertako dira, bale. Eta gero hemen A, B... Vale, objektu diferentek ikusteko da hau. Hemen esku bat, hemen pista emateongo akaso, ez? Esku bat dago... Normala emateu. Normala ditzi balin badago, esku bati. Baina normala emateu. Bai. Garuna. Eta hemen dago asuntoa. Garun hontan... Asuntoa raro daude, ez? Ez. Zer da hau? Zer ze deskurritu erko hemen nik uste? Baina garun hon... Zer da eskubiko... Epa, zer da hor bi aldetan... Zalako... Bueno, eske hau replikante bat izangoa, noski? Belarri parten, gauza atzo ezke hor. Baina, bueno, normal xamarrik ustet. Bai, bere garaian ulertu zenuela uste dut. Vale, honek... Zeba dauke. Epa. Vale, hau zer da? Ez dakit zer dan, baina... Belarri prest. Bueno, ez dakit zer da, baina zea dauke. Giltza bitako dauke sartuta, eta bueno, beste gabe. Eta hemen hau, zer da hau? Zer da hau? Vale, hau ez otean nik dauketena... Ni dauketen antzeko gauza bat. Holako plaka muko dauket, okrezpan hau. Eta plaka hontan... Engranaje batzu daude barrun. Vale, engranaje batzuk... Gero holako bazakit. Ez dakit, prozesadore boroil batzuk dian, o zer dan hori. Baina hor zoze dago, hor barrun zoze dago. Build norm objektu objektua. Eta nik antzeko bat dauket hemen edo bidoien gorta, oza bidoien baulen gorta dago. Igual hori izan asuntoa, ez dakit. Ez dakit, Jan Andreok ez dakit. Besteik gabe? Nola besteik gabe? Besteik gabe, ez! Osea, zerbait importantea pasau indet, eta nahi zenteatu, ez? Pista ikusi duzula. Hau ez da pista, ez? Hau. Eta beste gabe esan duzu. Eta zein da pista. Pista da giltza hori hor da hola, harri baten barrun. Oze. Giltza harri... giltza hor da hola. Giltzak egiteko makina daukazu. Bai, egia da. Eta hemen giltza baten eredua. Ojo! Opa! Ostra, bai hoxe! Bai hoxe, bai os. Bale, eredua hor dun. Aber esatiazun ondo apuntatzen nahi zen, nik esango nuke baietz. Baina hor, iskinen dauke... DS-ko jokoko zela, kartutxako zela, iskinen dauke, jakiteko ze aldeta dan. Ona, Ibaios. Ona, Ibaios. Ez dauketena giltza egiteko Giltza gutxa, baina, bueno, hori lortuko dugu.
Pixkan lo dago, Bai, enaiz kontura, giltza bat ikusi edo, baina, karo, entzongo hori burun. Nago, lo, ez nago. Beste gabe motza naiz. Ba, ber, ikus dezagun hau. Izango litzake... Tak. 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 Eta hor daude puntuak. Tak. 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 Apuntatzen nahi naiz, Apuntatzen nahi naiz ikusten nahi gehan hori. Tak. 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 Eta azpin 3 puntu utxik. Eta iskina hortan dago. Ikusteko ze aldeta dan. Iskina hortan dauke... Ze politia dan apuntatzea. Asko guztat zaitu. Iskinan txak. Hore, eta goian dago. Kartena. Bale. Bide batez, argazkiak ateratzeko gailua hartu duzu lehen, ezta? Beno, paperean apunte dut hau beto, bai. Argazkiak ateratzeko gailua. Ze gailu? Jokun barrun esatezu? Apunteak hartzea izugarri gustatzen zaio. Bai, asko gustatzen zait. Argazkiak ateratzeko gailua joku hontan barruan dago? Jokuan objetutakoa da argazkiak ateratzeko gailua? Argazki kamara? Ikusten da bai. Bale, hori baukeu, giltza bat iteko, giltza eredua baukeu, eta falta zaigoen giltza utxo bat, ze uste ez dauketela. Giltza egiteko eredua, apuntako bat. Eta... Bai, giltza utxo bat faltako deu, eta ia hori lortze daun, beko pixun bare. Hemen... Guazen honea. Epa, hemen... Kompainia haukeu. Ostia, bizkorretakoa da, kontuz. Kontuz, Tasio. Kontuz. Ez dit emango denboa ondo... Ah, bai. Jak. Torri. Oh! Bale gabe, no? Dios! Bale gabe, no? 10 milimetroko, bai, pistolantzako munizioa, bai, baina... Inventarion daukazu. Inventarion dauket kamara! No jodas. Modulu eidetiko, eske hau hartu eta naiz, ez dut ikusi zertzan. Oroibien fotografikoroko modulu zar bada, gehienez 6 oroitzapen bisual goratzea albidetzen du. Erabat zarkitua, baina baliteke oraindik erabilgarri izatea. Bai, hoxe, ekipatu. Jak! Bale, eta ekipatu daizketu baita konpontzea da baki bat? Ez. Ja ekipauta bezala dangoa, inventario neukitzatik. Torri, da bai. Pistola utzi duzu, bai, zean utziet... Han utziet baul zar hortan, dana han utziet, eske, lekoa behar non da. Bueltatu engo naiz, bertan nau, egia esan, bertan nau. Balak hartuko ditut edo pistola edo beste porra hoitako bat. Armatuta jongo naiz pixkat. Errauskailu gelako giltza, hori eskure auki behar dugu. Munizio hau, joderran, bautoiz nahaztu nahi zoine. Vale, munizio fuera, eskopeta bai, konpontzea da bakia. Konpontzea da baki bat eukitzea komenikoa. 3 slot dauzkete, ez da asko. Vale, bauzkegu balak, pistola, revolver. Eskopetantza ez dugu balaik, beraz, betiko esatasunaren plaka, arrizko plaka hexagonal astuna. Ez da, lehen ikusi duen hori beste monitore hortan, ez da. Vale, eskopeta fuera, hartuko dugu pistola, eta bere balak 10 milimetro, ez, bai. Jak! Vale, 2 slot gatzeia, eta, bai, gela hortan ijoa. Pistola ekipatu inberkoa. Dios! Ekipatu. Vale. Tamen pistolak iningo ego beraso.
Androide zerri horri. Bigarren gela zan, oso kerezkoa edo hirugarrena. Hirugarrena. Ez dakit asko egon deskurritzeko, lehendik egon da egon naiz igual, baina... Punta, punta! Guazen! Zast! Dios! Vale, hemen jaleo daugela hontan, Jaleo ondixan barra daugela hontan. Monstro batzuk atetzea. Eskopeta kartutxoak, bai oain, garai arren. Hartu ba, Tasio, hartu ba. Beste zerbait? Hemen bidea dago. Baina itxita dago. Ez? Giltza. Honeako zan giltza lortu duna, ondo. Ondo, iara bilideu. Bueno, iara sustu gabe aurrera goazen. Hemen ez dago zer, goazen. Bale, hau zer da? Termitazko bengala hartu, bai, noski. Zer da? Ilotzen deusestatze egokia. Seguronek jakinaren gaian, seguronek jakinaren gaian egongo zara, baina dagoeneko hainbat aldiz gertatu da erretiratutako protektorren gorpuak bat-batean berraktibatu eta portaera akastuna izatea. Oso akastuna, bai. Azaroko autopsien txostenei begiratuz badirudi kaltetutako unitate guztiek minbizi tumore motaren bat zutela haien osagai organikoetan. Bere aburuz, erabat erraustu ezean, tumore hauek replikak berraktiba ditzakete. Baita hainbat oruz hilda egon ondorenean ere. Ostia, hoi minbizi politxe da, berpiztuta zaituna hilda gero. Ez daki guzerk eragiten duen hau, ez da nori eragiten dion ere. Ezinezkoa gorpu guztiak erraustea, behin eta berriro birkalibratu beharra duten bi errauskailuekin soilik. Eta improvisatzen ari gara. Termitazko bengala hauek repliken armadura urtzeko gai dira, haien osagai organikoak barnetik errez. Hauetako gehiago eskatu ditut, baina izapide batzuk falta direnez, pixkat gehiago itxaron beharko dugu. Juni, izapidetu ezazu mesedez eskaera hori, lehen bailen. Earki, errausteko lurretik hau hona da. Ole... Bai. Epa. Tauze? Epa. Vale, hauek behin bueltatxo haukia, ez? Honean jore bai. Vale, hor daukia zea pixkat. Honekin zeo ze asmatu inberkoa, ez? Kantidadek jakin berko ditu, edo? Hola. Eta hau? Hostia. CO2 gasa eta oxigenoa. Betiko hiltzeko erabili, baina ondo pentsatu nor nahi duzun betiko hiltzea. Hori bengala horiek, ez? Signaliz, berdin, beti irakurri argibideak. Epa! Jak! Atera argazkia, ikusi argazkiak. Argazkia atera dio gurri, baina... Argazkia aterata. Bai, bengalak, besteik gabe.
Asunto hau zer da, lagunok, zer da? Asunto hau zer da? Hemen batetik bengalismoa hartu deula. Achtung dioen hortan zerbait dago idatzita. Zatik ikusi Achtung. Adi. Achtung. Gailua edo pertsonala kaltetzea ekiditeko erabili beti CO2, gas eta O2 fluxuen ezarpen egokia itzaltze prozedura abiatzean. Temperatura modu okerrean jaisteak materiala tenkatuko du. Errauskailia kaltetu dezake eta baita zauri hilgarriak eragin ere. Vale. Errauskailu honek babes sistema automatiko bat dauka. Onartutako tartetik kanpoko temperaturak detektatuz gero itzaltzea geldiarazteko. Itzaltze prozedura. Ezarri CO2, gas eta 0,2 mailak 3 dial birakarien laguntzaz. Eragin itzaltze palankari. Erreparatu temperaturaren ploterrari. Okerreko ezarpenak badira, babes sistema automatikoak itzaltzea geldiaraziko du. Bale, itzali merdegu giltzateatzeko, pinka! Doitu dial birakariak abisu argiei kasu eginez. Gero, eragin berriro itzaltze palankari. Temperatura adierazitako lerroaren azpitikoa dago, argi zuri bat piztuko da, errauskailuaren ganbara, era seguruan ireki daitekela adieraziz. Bale. Temperaturan ploterrai erreparatu. Vale. Zer da temperaturan ploterra? Fehler hori. Marra hori. Pixka moituko eta aber nola itaun. Hola, garriko dugu eta hau, hola. Grafikoa uste dut. Ze lehen antzeako hain du, ez? Bate moitu goen euken emala. Hareko ite dut danak ezkerreta. Danak tope. Ta hobi oksigenoa ez 0,2. Nik ez 0,2 esan alde dua. Bakit, hobi oksigenoa dala. CO2 eta O2. Zer datu da hor? Grabatuta dago. Haulotxa. Baina oxigeno hori esan dut, Oxigeno hori esan dut, nazten gonitzen momentun baten, baina... Ez da tarrapatzen ondo nola antzen batean... Bale, baina askoz berago dijoa. Ez dakit helburua beraino iristea da, no? Helburua da gauza hauek ondo egokitzea, itzali dadin labea eta barrutik argitxoak. Argitxoak ze? Ezkerretako argitxoak? Bale, gaza gora, oxigenoa gora, eta CO2 gora, dana gora. Ze, dana gora?
Fehler. Vale, oain gaza bera bat izango da, eta hauek gora. Ikus dezagun. Vale, CO2 gora eta O2 gora. Gora alde honta izango, ez? O, eske ez dakit. Baina gaza ondo daukeu jarrita, ja. Jaun Andreok. Gora eta gora, baina. Gora ze. Hor erdira? Dios, Gora, eskubira, ala, bai, nik ero... Haupa, Jon Leiz, Gabon, por cierto, Gabon. Nire hori nintzen pentsatzen, eskubira, baina... Gazan kasun alrebez funtzionatu du, Eskubira gozeon, da gora eman diot, eta... Arroain. Ba, ezkerreta izango agora? Arroain. Vale, bai, ezkerreta da gora, orduan CO2 bera. Eta hau gora. Eta probatzen goga. Ah, goregi da hola. Claro, goregi da hola. Eta bain beragi da hola. Uf, a ber, bain gehiago nahi zen liatzen. Goragi dago, eta hau beragi dago. Orduan igoin behar deu. Eta hau jetxe. Bai ez, bai. Zer esatezue, txaten. Beitzen joa. Hor txortxe onda, Vale, oxigeno dago gora egi, eta pixka jetxin behar dugu. Zer esatezue? Gora eskubira, ala? Haupa, Jon Leiz. Gore egi da, hola, hori da. Vale, oxigenoa, oain bera egi dago, eta igoin berda pixkat. Puntu bat igoko jot, zeia hor txego da. Edarto, eharra, egun osoa One Piece erakusten umiai. Eta dragoi bola zer, ondo ikasteko. Ze gogorra. One Piece. Lagunok lortu dugu. Jak! Dragoi bola ja, Suaren giltzartu, bai. Bai, Jaun Andreok. Bai. Venga. Jak. Bale, bain kontuz hemen pertsona zital badauta bestalden. Ez. Ja, akatu etelen. Espalima berriz jaikitzen. Ondo. Bagoazela aurrea. Vale, giltza sartuko deu, giltza berria sartuko deu. Eta gero, beko pixura jongo gea, giltza utx bat falta deu. Giltza utx batekin ja, giltza guztik osatuta gautuko litzake kontua. Beraz... Bai hemen hau, pertsona zital bat, esan dut. Zeren giltza hartu duzu? Aztu zait, baina... Zea... Giltza zentrala... Elikatzeko giltza bat hartuet, ibaioz. Suaren giltza. Ebiletzan hemen... Nundago giltza zentrala? Hemen eskubitan, ez? Waiting room hori da, ez? Oi, ez dakit. Bai, hau da. Waiting room da. Eta suaren giltza... Jak... Ez dakit zein izango azua, hau izango azua. Lurraren giltza behar du. Suaren giltza erabili, bai! Bai lagunok! Eta lurraren giltza balda zaigu, eta ja lurran giltzan patroia daukeu. Ibaiosi esker.
Eta hoen giltza huts bat faltaet, bestik ez. Eta horrekin ja, benga, gela hori irikiko dugu. Gela hori iriki, o jokoa bukau, o ez dakit zeingoan, baina espero ez ez. Eta oain inbertena da, gorde eta beko pixua joan. Guazen. Guztua, Inez, guztua, zer du da, behatzik dira. Zitalkok zuzeneko iteko asmoa duke, eta laizterre erreleboa emango jote, baina, bueno, Zitalko nola zabiltz. Beste ordu laurdentxo bat, ordu erditxo bat, edo... Gorde. Bai. Zeu guzune luzetu. Earki. Bale, hau dauke argazki gatatzeko... Lehen argazki gatatea, tokarrez banago. Ikuste... Opa, hostia. Karo, oain gordein dut. Ez dakit hartu ez, eske leku gutxi daukegu, Konpontzea dabaki bat bazpare. Termitazko bengala. Hori oain dik ez dut erabiliko, ze oaingoz gaiztu hauek ez dira oso arriskutsuk izan. Orduan ez duit mezi oaingoz hori erabiltzeko, bale, kartutxok fuera. Eta ze hartuko deu, ez daukeu, giltza utxik ez daukeu, ez? Bueno, giltza utxo bat berdeula, bai, hori garbi dago, berdeula, bai. Eta, venga. Eingo beste baten. Zer resoluzioetan zabiltz olgeten? Ez dakit. Ez dakit ideike, hori ze. Ezarpenetan ikuste hori edo. 1920 bider 1080. Tope hori emateit. 60 hertzio. 1280. Tazio arrotuta errazik dela esaten. 1920, 1080, hau. 1080, horretzeko dugu ez? Horrendo dago nik uste. Pantalla osoan, bai. Zer hitz dizu, Zitalko? Zuzenekoan, 280p ikusten gabitz. No jodas, ze fundamentu da hori. Epa. Eta hori nola aldatu eket, Zital? Hori ze, asunto hori ze. Behar badago esearen gauza da. Igual ezarpenak ez? Transmisioa, irteera, bit, softwarea... Justu joko honetan pixela dute ikusta ez da gaizki gelditzen. Ja, baina, bueno, behar badago zer, baina alik eta kalidade honenen eman da hobeto, nik uste. 1000 joko honetan bertan, Bideoa. Aspekto... 1920 bider 1080 daukete. Irteera eskalatuaren bereizmena. 853 bider 480. Hori zer da. Bideo irtera gaituta dago une honetan. Eten irtera guztiak bideo ezarpenak aldatzeko. Ostia. Oain ezin dut aldau. Ustet martxan daola, eta ezin dut aldau, ez? Hori ulertzen nik. File settings video. Afaltzen hijo ondo segi, bai, jargi ondo faldu honein. Bale, ez gero iztetenen behiratuko, hor aldatu diketen. Bai, hor, zuzenen zaudenez bazin da aldatu hori da. Bale, ados. Ostia, ze kalidad eskasa ematen nahi zen. Igual horretik ikusten ez duen gaizki. Ez hori kamarana. Bale. A ber, zein benon, naztu zait. Beko pixura jun zean bila. Giltza gutxo baten bila. Ze grafika zen eukan? Ez dakit, Zitalko, hori... Zuk jarri zen nion. Behar da grafika batik da. Posible da, bai. Automatikoki jarriko ez, grafikantzako gehiagi balin kalidade hori jetxingo ez. Nahi balin bazu behiratzet, ze grafika auketen da hori.
Ez dakit nola beiratzean, baina esate lehen maiazu, jarriko dute pantailan ikusteana, eta izan daiteke, baina gitxienez 720p, bai, la hostia, 980 gutxi da, ez? Igual lingotena da, zuzeneko bukatzeakon, itxiko ez zuzenekoa, eta gero sartu hori. Aldatuko hori, haber posible dan, eta saiatuko naiz berri ziten resoluzio gehiokin. Speak rep VGA. Hoi zer da? Jarriazun hori zer da? Grafikan izena da edo... Bueno, momentuz guazen. Jakiteko ze grafika haukazun. Vale. Epa, guila honek ez dut timen behar. Vale, txoina. Vale, ingo deuna da. Hemen jarri hau. Hoi da. Eta hemen atxatara manin berdet hortako arazoak, joanan. Eta... Epa. Easy grep VGA. Baina hori nun jarri behar dut? Easy grep VGA. Terminalen jarri behar dut edo... Bai. Guazen terminalera. VGA compatible controller. Advanced Micro Devices Inc. AMD. Ikustezu ez, bai. Vale. Micro Devices Inc. AMD ATI Lexa Pro. Radeon, 540, Isha, 530. Radeon, 540 edo. Ondo, sasoiko grafika aukez? Zitalko. Sasoi bikainan ikustezu? Zitazio aparatua. Ba... Laguntza teknikoa zuzenean. Bai. Behar izatet nik laguntza Zitazio Super Linux topera. Nik laguntza teknikoa hundie behar izatet eskerrak zitalko daun. Ba, aurrera goaz. Jokuakin. Eta bueno, azken txampa. Gaurko zuzenekoan azken txampa. Gero saiatuko naiz hori resoluzio histori hori egoto jartzen. Eta guazen. Beka, mendik zan. Beko pixura jetxiko gea. Eta ea aurkitzen duen giltza huts bat, ze patroia aukeu eta giltza hutsa falta zaigu etzan hemendik. Ez dakit hau ondo esploratu eten, bai, hau hasieran indet gaur. Giltza, gamelu berri aukeu igotzeko, por cierto. Kontuz. Txak! Vale, eta hemen pixontan igual hau ez dauketu ondo esplorauta solairu hau, eta hemen bai, ze ona ea zin jokori buruz den oengoa. Ba, sorpresa ikusiko zuen, aber gero igotzeten, ze ilargia bere lana bukatu du, edizio dana behakin du, eta nik igoin behar dut, eta gero hau bukautakon hori ingo eta kaso. Vale, hau eskileratik berriz gora juteko. Eta hemen atea, ez? Ui, ate bat dago? Bi ate daude. Bat. Ez dezagun flipa. Epa. Gamelu Super Linux, bai hoxe.
Hemen ez du, ez errematunez? Ez, zitalko, ez dauke tanke kontrola, baina berez kontrola da. Ez dakit ikustezun. Gora, ezker, eskubi, bera. Hola, ja moitu itea. Emate jozunen zuzenen moitu itea. Baina nola inspirauta hon, nik uste, Resident Evil zarretan eta aukera duke nahi izan ezkeo tanke kontrola jartzeko. Eta... Aginteko... Epa. Aginteko kontrolak. Hegoaldekoa! Mendebaldekoa, hau ze... Hostia, ba... Ekialdekoa... Hegoaldekoa, mendebaldekoa, ekialdekoa. Hori ze, hostia. Bueno, ja, erdi oitu nahi zela honekin nola utziko baina ez zitzen, komeni ustet hegoaldeko ginen nahi zela ondo moldatzen. Ba, berez tanke kontrola badau, edo ustet hori zeak esan zola, Ibaiosek esan zola. Ez dakit horrela zegoen ingelesez. Lasai, euskara bezala. Bai, ba, aukera badau, tanke kontrola jartzeko, eta esan ez da probatu, nik gusta ezait tanke kontrola. Baina, bueno, ba, aukeran igual hobeto. Bale, hemen ongea, gozen... Susto matetoriko alaizter. Hemen gordetzeko aukera dukeu. Eta besteik. Bale, zeare bai. Kutsare bai, epa. Mendebaldekoa Bizkaieraz egiteko. Bai. Bueno, hemen susto que zian gela hontan, okerezpan hau. Bai, susto galantan me caben, dios. ¡Oh! Eta gela hortatik, ara jo behar deu, bent roomea, eta bent hori ez dakit enez batzen zertzen, ez dakitela gozaran bent, baina musika bajo daukazu. Oso susto derra, baina musika bajo daukazu. Musika edo jokuan soinua orokorren. Ze hasieran ikera harri bajo zeon gero igoet, eta igual ez da nahiko igo. Ia guain, hobeto da. Ia guain altu gontzutean, berriz hartu gonez gela honta. Ostia, azkar pasa behar da hemen, hemen kontuz. Ez ondo dago, baina musika altu jarrita susto handiago akartzen dira. Ah, bale, ondo. Bai, egi da. Hau zer da, P14 langileentzako kexa imprimakia. Medikuntza. Dator, €1, medikuntza egala. Elfek etengabe erabiltzen du nire giltza. 10 milimetroko tutu erako muturrak galduz. Beko solairuko haizebidea ez konpontzeagatik herrieta egin didate, baina ezin dut haizebidearen estalkia askatu 10 milimetroko tutu erako muturrak gabe. Badakit nahita egiten duela. Hau ustet ikusi gendula eta ingen dula, ez? Ibaios igual zugatuko zea. Hemen digan zerbait atera ingen duen. Hau geldiara zingen duen nunbait eta hortik giltza bat hartu. Olako histori mate ontzala esango nuke. Bai. Kontuz, Jon Andreo, kontuz. Hemen ez dago ezer hartzeko. Eta, jo ba, ze, solaire hontan ez dago ezer. Ba, bueno, lehenengo aldiz joko hontan uste ataskauta garela, ze... Bai, susto galanta, me cago en dios. Klipa indigu zitalkok. Ikusengo, ze kristo, ordenaren hola aprotxatuz. Mapan begiratu, zerbait falta zaizu? Bale, ban begiratuko tori. Baina horrena, ikus ezagun zitalkon klipa. Ikus ezagun klipa.
ordenadorean hau eta emozien hau biten naiz aukera goikutzetik. Normalen nola PlayStation egiteten zuzeneko eta anezin den ezerrein. Ikus dezagun zitalkon klipa. Dios. Zitalkon klipa. Artzetatzen. Bai, susto galanta me caben, Dios. Oh! Hoixe zan, ez zan ikaragarria, baina, karo. Da honak inimerdu zitalko klipaz. Eta... berriz jokoragoaz. Mapan begiratu, zerbait falta zaizu? A ber... Zerbait falta, mapan. Zerbait falta. Gelan bate sartzako zan nahizu? Gela horiek irikitzea igual. Zu, Ibaioz, gotuitezea jokau zen honetik... Ostia, horate bat daola suposatzea. Eta zetik dago... Sarrailak astuna, atego ezin direki, bale. Ez zenuen giltza hutsa makinan sartuta utziko, ezta? Ze, giltza egiteko makinan? Giltza jasotzen makinan! Ez nahi gogoratzen lortu zenuen edo ez? Giltzak... Ze makinatan utzi daike giltza hutsa? Ze makinatan ustea posible da? Irekitzak giltzak egiteko makinan? Ez dut uste. Ui, sustoa, Dios. Vale, giltzak egiteko makinan goian zeon oso kerrezpana... Card PC Office, vale, hor dago. Ordon, oinz, hemen... A ver... Dios! Odol jarioa. Me caben Dios. Ez zenuen termita erabili nahi eta... Ja. Eta guain... Adabakik gastatzea. Beti berdin. Bueno. Giltza hutsa, baina giltza hutsa bete inun eta hemen sartu nun. Ezin natea, ja. Giltza hutsa nola utziko nun makinan, ze makina giltza hori... Ez. Giltza hutsa nola markatu orain ikasi duzu. Ja. Ja, eske dudatan hau, Osa, lehen dikan banekin giltza huts bat sartu bertzala hemen giltza bat iteko eta dana. Baina... Giltza hutsa behar du. Hemen ez dago giltza hutsik. Baina ez genuen erabiliko hori, Ez dut uste, oi sustoa. Hori gero ikusiko zitalko. Ez dago hor. Ja, eske ala emateu, hor da hola. Baina... Gero ez esateit. Hor dago... Hor giltza bat dago, baina... Giltza hutsa behar du. Ze. Eta hau sartza alin maiot, patroia? Eta igual giltza hori ja hor dago? Vale, patroia nik alderantziz dauket. Ostia. Joder, alderantziz nola... Definitu patroia, imprimatu patroia. Definitu patroia. Hautatu hasierako nodoa. Orain marrazketa. Bai, nik daukete... Baitu bakitzein. Hola. Transparentzi bitarte zein ez ikusten bestaldetik horrie.
Eta orduan oin jabak indolain. Vale, patroia da. Ah! Ezin aldein hau xaguakin. Ez. Zortzi! Ze kristo? Bakit zeinan marrazkia, baina ez dakit nola idaztean hemen. Definitu patroia, imprimatu patroia. Definitu patroia. Hautatu hasierako nodoa. Ah, hasierako nodoa. Vale, hautatu hasierako nodoa. Jo, ez dakit hasiera zein dan exactamente. Zortzi puntu egin ditzakezula uste dut. Hautatu hasierako nodoa, vale. Hortik hasiko naiz. Bigarrena. Hau. Ah, vale. Ondo. Ah. Vale. Tak. Listo, hau da. Hau da asuntoa, imprimatu patroia. Ostia, hortze onda giltza hutsa. Karo, giltza hutsa nik ekarri ingo nun, horutzi nun, eta giltza hutsa hartu bai. Eta hortzon baina jartzezun, giltza hutsa behar duzu. Giltza hutsa hartu duzu. Hor... Zan ondo ulertzen, zesan nahi zuen, ni bentsaten ondo ulertzen. Bale, ikusten zen, baina testuan asgarria zen. Bai, egi da. Bale, ze, giltza da nauzkeu? Ikaragarria joan, Andreok. Waiting room eagoaz. Venga. Amaiera ikaragarria izango duzu zeneko honek, giltza guztik sartuta, kontuz hemen susto ikeze. Waiting room, hemen da. Bai. Giltza hutsa erabili? Bai. Giltza hutsa erabili duzu. Zer gertatu da? Patroia etzen hori. Igual... Baina... Ikusi un patroi hori, zan behar du, ez? Igual, ze, gaizki apunta balin baet. Berriz marraren bat falta zaizu. Hasiera eta bukaera berdin da nunitean, ez? Ez da izango bezaldetik hasi behar nola. Oso raro itzein marran bat faltatzea. Begiratu zer daukazun inventarioan. Inventarioan giltza hau dago. Etzan hola. Zango nuke bi falta zirela bukatu duzunen, eta seguronik ez da bat ere faltako ondo eginda. Bai, etzan hola, marrazkien nerea gutxi gozeuken. Jo, ba. Edo ikustea jongo gea, ze ez dauket gorde eta argazkiatera beharren. Argazkiatera beharren apunta bindet, eta emateun ez dut ondo apunta, lotxagarria da, baina hala da. Beraz, nuntzan, histori hori nuntzan, esango nuke 3 zala. Isharrai gelan. Bale. Egia, bai. Bale, ostia, bain berriz gurutzatu berdeu...
Ah! Bale gabe gau naiz, oze hostia. Ah! Ah! Dios! Ze, bale gabe gau naiz? Kaben zotz, Ba, beste bidetik, gune ez izarra ira. Koldarraren bidea ingoet. Bakorreka. Justo gau... Ala, horre... Joder... Akumulatzen ez ezkita horkarik, Mendik da izarrai? Bai... Nik... Hau ondo apuntatu, Nik ezin dut gehien, Ah! Ostia, ez... Kara ez dut ondo apuntau. Ez dut ondo apuntau lagunok. Ez dut ondo apuntau lagunok. Horre... Zea faltazan. En fin. Gustez bez faltazan, ez? Eta indola esplikau, baina marra suelto bada hor eta hori iztetik usilen. Argazki aterako iot. Ez bali bat hartu argazki kamara? Ez eta hartu argazki kamara. Hau fundamentua lagunok! Etxo nire argazki kamarakin atako dut argazkia. Mobilaken. Hor dago akatsa. Vale. Bole. Vale, ba, berriz... Berriz zehara. Card officea. Card PC. Venga. Ozen... Ah! Argazki kamera nahiko zurran dago, baina ondo morraztu paperean, bai. Giltza burtxara bili, bai. Vale. Vale, eski hori nun, da, garo, baina mate jozu eta... Ah! Baina mate jozu... Baina ez du esaten lehen esan diten hori, bueno, barenda. Definitu patroia. Bautatu hasierako nodoa. Berez, uste tindetena bezala zala, baina... Txen. Izango litzake. Bale, bai, indetena bezala, baina beste mutur batekin. Hau da. Ah! Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Hori da. Hori da. Guazen. Guazen, bai. Jokoa bugeatu da lehen. Nola bugeatu indala? Seguru ez da? Bai. Bai. Seguro. Errepasatzen berko nuke. Aztertu. Hau da. Epa. Txen. Bai. Ez! Ez, bai. A ber, hemen, bai, hori izango. Ez que, hiru zeagio haude utxik. Baina ez dira ikusten, ikusten giltza itezunen ja ez dira ikusten. Ez dira lako erabiliak izan, baina ez ondo indot nik uste. Zati diagonalan ondagoen kontuan hartu behar duzu ez. Kontuan hartu duzu ez da.
Bai, kontuan hartu dut, bai. Hori lehene kontuan hartu dut, baina marratxo hori falta izan zait. Bale, ni bueltak ebili nintzelako diot. Ba, aurrera. Aurrera, ba. Oain goaz, waiting roomea. Eta iskinengo jau orkari horri, lehen bezala. Beraz, bain. Ezkerreta. Bera... Munizio hartu. Ah, bai, hartu behar nun. Bueno. Oh! Bai, guazen munizio bila, bai. Eskopeta hartuko duen igual. Bai, zeia danen daude aurkari horiek. Dios! Ze, baneuken pistolan munizioa? Posible alda. Kargatu inbertzan arma? Ostia, igual kargatu inbertzan, eta ez dakit kargatzen. Munizioaren atxo, kriston tentsioa. Ardezagun, hau, eta... eskopeta kartutxoak. Eta oain ze, kargatu inberda... baneuken munizioa la hostia. Dios... birkargatu. Ez dakit zein den motoia, zuzenen birkargatzeko. Bai, iruditu zait, etzen eukala, baina igual, bai. Kargadorea falta, kargatzea falta. Bai, eta bain falta zait, arma berelekon jartzea. Oirein inberda. Hau da... ekipatu. Oain bai. Bale, guazen. Eta erre ingoet beste hau. Ah, baina erretzekoa anuntzita uket. Nola protengo, nola funtzionatzeun da. Termitazko bengala. Pentsa esnatu indala berriz bitarten, Eta termitazko bengala... Ah, ba, erre ezak ez du tiro hori bota gabe, zuzenean erre... Jo, ez dut ikusten ondo txata. Ez dut ondo ikusten txata... Oan bai. Vale. Zuzenean erabili termita eta hiltzen da, okerrez banago. Bai, gara, hostia, balpere gaztatu ez bala orduan. Eta... ja, baina nola erabiltzea termita? Ka, ekipatu inberda. Ekipatu. Hostiaz. Ah, L bat zan. Bai. Oh! Ze? Ze? Ah, bueno, ya ez dala gehiago jikiko, ez? Karo, pentsa dut desagertu inbertzula o lertu, baina ez dala gehiago jikiko, eta listo. Kitxo. Ondo. Vale, nondik zan, Bueno, oen bai, Oen bai, lagunak? Oen bai. Zuzenekoa ondo bukatzeko. Bai! Jaun Andreok lortu dugu. Bueno. Hemen asuntoa dago, Hemen asunto serio dago. Ondo. Kontu da horrein etzarela gehiago pasako mendik. No jodas, Ibaios. La hostia. Indete harra baina. Venga, hil arte gutxi falta zaizula. Vale, gordin goet. Bai. Vale. Buelta eskengo deu. Munizio asko, Munizio asko gauza honeako. Konpontzea da bakiak bai. Ibai osok esateit akatu ingo nagoela. Ba, bueno.
hartu. Eta hemen utziko deu... Pistola munizioa... Bai, ja bukatzear nago eta... Termitake ontzen goitu momentuz. Bukatzear nago eta ingotena da... Bari, gorde eta... Alo loko jongo naizia ze pasatzean. Edo igual ez. Gainitze gortako datuak, bai. Zer du deu? No, behaz zerdik pasa honezkeo, launak. Bai, ja bukatzar nabe pixkat ikusiko zer da honor eta listo, ja kendengot. Behiko gelara arriskurik gabe jauz egin dezake dela dirudi. Egin dezagun, bai. Ui! Epa! Epa! Mina! Horrema gutxi hemen, Ba, cinematikak eta oso elegantek dira. Me cago en Dios, bosa! Bosa! Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Ah, kargatzen nahi da. Eman diezai egun egurra. Kargatu gabe eskopeta. Oso gaizki. Vale, kargatzen nahi nizuain. Vale, hau, kendu zaun erritik. Zein dut, bale? Oh, ez, bale. Oh! Ostia. Eta ni oso munizio gutxekin torri naiz, Karo, ez nekin boss baten gozala hor. Ei! Ah! Bala da alperri gaztatuet. Fundamentu kaskarra, taziorena. Mandit erra. Mandit galanta, me cago en Dios. Bai, hostia! Ufa. Kontuz. Karo, bosa akatzako, erabileko ditut balak ez artauro gontzako. Eriotxa. Fatal error. Salbuesten saieste zina gertatu da. Noiz gaur. Non. Hemen. Ostia. Lehenengo aldiz hil naiz, okrezbanao? Oso okrezbanao. Zitalkok beste klip bat indigu. Eskerrik asko, Zitalko. Me cago en Dios, bosa, ala. Ona... Bueno, lagunok. Ba, hau izan da gaurkoa. Ilargi bueltatu da, baina agur esango diogu. Agur esango diogu danak elkarri. Lagunok. Agur eta agur danoi. Eskerrik asko, hori izan zatelako. Ah, Zital! Raidaimer aldizut, Zital. Jarra ezagun hau... Berandu da, koldarra naiz. Olago kontuak, ez da? Vale. Ados, bagabon danoi, vale, ba. Oain, agur esan behar diau, danok, danoi. Asi. Agurrak, lagunok, asi. Ez da inorrez, zuzenan bestela, raida diteko. Agurrak, lagunok. Agurrak, eskerrik asko, eta zizu dupe. Eskerrik asko zuri, baioz. Joko euskaratzatik, gaur horretatik, laguntzen, pistak ondo ematen, gehiagirez, gutxigirez, bereziki gutxigirez, hori asko eskertze dugu. Zitalko, aio, ondo izan. Eskerrik asko zuri ere, Zitalko, jokoa ondo instalatzen laguntzeatik, eta beti hor ordenareko gozak. Signalis, Ibaios edizioa. Gutxigirez. Eta ilargi, ondo afaldo aldezu? Ekaitza, zer deu? Bonbonak erabili ez da? Hori ez dut ikusi, ekaitza jarrit. Bonbonak erabili. Ze bonbona? Ze bonbona zian erabiltzeko ba? Ah, igual bosen neon bitarten, ez? Ah, karo, eske horre... Despista, hori naiz, garo, nola bosakin neon ez dut ikusi ze idatzia zuen. Agur guztioi... Bai, agur guztioi. Ondo izan, eta YouTubeko ikusentzule ere, ondo izan, jarraituko dugu gameplayakin, eta gogoratu, hau Twitchen, zuzenen Twitchen ite deula, twitch.tv
Tasio Zupen kanalen, eta YouTubeen hori gote dela ikusgai, eta hoxe, lagunok, mitikoa bosetan bomonak daudenean estanda egin behar dute. Ja, egi da, hortatzen ez kontura, ojo, probatukoet. Eta, bueno, oain, igual berriz ikustali mazera zuzeneko hasi naizela da, zitalko esan ditela resoluzion histori hori probatzen nahi naizelako. Urrengoan probatzeko, hoi da, bai. Bai, urrengoan jarraituko dugu. Eta hoxe, eta ja martxa bizkat hartze duen, da joko baia bere bukaeraino eraman. Ez, abandonauta utzi horreko bezala. Hemen mitiko bakarra neu nahi. Mitiko zital, mitikoa tipoa. Bueno, lagunok. Ondo izan. Beste atarte,